Nire adituko proiektuaren helburua izan da Fagortaldeko gobernantza sendotze aldera Fagortaldeko Kontseilu Orokorraren erreglamendua egitea. Eta erreglamendua batez ere gure kontseilariek euren funtzioak eta organoaren funtzionamendua ezagutzeko xedez. Bazkide kolaboratzailearen figura, zergatik, non daukan jatorria eta zertarako aplikatzen dugun aztertu dut eta berez horren aurkezpena egin izan dut Eiderrekin batera gaurko gunean. Indogun proiektuan izenburua da behin betiko bazkideak itxeko prozesua definitzea, ez? Baina ikuspegi kooperatibotik. Orduan guk indoguna da batez be gaur egungo prozesua zein da analizau, aztertu eta horri hobekuntzak emun eta formakuntza plan bat definiru pixkat eredu kooperatiboa indartzeko kopresin eta bazkide berrixak kooperatiba bat zer dan ulertu arazteko, ez? Beste kooperatibako jendiakin egon eta euren kooperatibetan zeitzen da bien ezagutu, ez? Aditu indogun bitartean islari desberdinak etorri dira pixkat euren esperientziak eta kontatzera, eta nik uste dut hori be kristoneko ekarpena dela guretzat. Baditu niretzat izan da asteko lujo bat, pentsetako tartea eman dit, proiektua, kooperatibismoa sakonki ezagutzeko aukera eman dit, eta batez ere bazkide gisa ze ekarpen egin aldioa dan proiektuari pentsetako aukera eman dit, ez? Plazerra izan da, aukera izatea euskaraz egiteko, aditu titulu hau. Eta uste dut ezinbestekoa dela, bai egun kooperatibatean gauden langileok bertan parte hartzea eta gure esperientziak elkartrukatzea. Ez guri bakarrik, sino gizarteari ere aberasten diotela holako ekinbideak.